Kaixo, ni Odei Jainaga naiz, Eibarko 6 urteko mutila eta nik atletismoa egiten dut. Eta nire proba jabalina jaurtiketa da. Nire kirola atletismo barruan jabalina da, eta jabalinak datza lanza bat jaurtitzea ahalik eta urrutien, ez? Eta horretarako dakazu pasillo bat, nun korrika egin behar dozun, eta bukaeran marra bat, eta jaurti dazu marra hori baino lehenago. Bestela jaurtiketa balio gabe da. Gogoratzen nahi izan egon cross baten, Eibarren, cross eskolar bat, eta nire amak esan ziztan, Odei, nahi dozu apunta atletismoan, apuntako dela hau eta bere nahia eta nik. Bale, venga, apuntako naiz, ordu arte itzen eban kung fu edo lako igeriketa eta beste zozer. Eta bale, atletismoan hasi nintzen, eta gizu, hasieran hasten zara probatzen gauzak danetik, baina gero bukaeran ja zentratzen zara baten, eta jabalin aukeraren eban, eta gaur egun arte ez. Nik entrenatzen dut 6 egun hastian, denboraldi barruan. Goizetan unibertsitateara igotzen naiz eta arratsaletan entrenatzen dut. Normalian 5-etatik 8-etak 9-etak arte, ez? Segun entrenamentua luzatzen da gehiago, gutxiago. Nire lorpen nagusiena esan da Espainiako errekorra egin dutela aurten, eta gero aurreko urtean Espainiako txapeldun gelditu nintzala, ez? Bai sub-23etan eta absolutuan. Bueno, hurrengo urtean dator mundiala, baina helburu finkoena da Tokio 2020, eta hortik aurrera baino horra hasita munduko honen artean sartu, ez dakit noraino. Hortarako nago prestatzen, hori da helburu nagusia, eta ez dut, nahiz eta gauzak zaildu egin dian, azken aldaketa batzun gaitzik, ez dut ezinezko ez dut ikusten. Horretarako nago lanian eta nik uste dut lortuko dela. Durango edo Tolosa dira nire pista favorituak. Gustatzegat asko pesa handiak eitxe, pixu askokoak. Posten naiz, hor motibatzen nahi eta gustatu itxagata. Edo bestela jaurtitzea, baina pesak dira barroto dutena. Igual pretemporadan hor hasieran dauzela pixkat, dauzela ahul eta hain dozurian hor indartzeko ariketak eta azkenian agujeta dakazu pilo bat eta horiekin ikuste dut. Berez idolo ez dakat, ez dut eukino referenteri jarraitzeko, baina aldo esan Jan Zeledni dela munduko txapeldu, errekorra dakana jaurtitzen da dela, jaurtitze bala, oin jazta jaurtitzen, super ondo, eta gaur egun jaurtitzen da benetatik Thomas Roller jaurtitzen da dela bedea, oso fluida. Munduko top 5 llegatzen bagara posik, eta gero jabalinatik bizitzea lortzen mode, bai ondo. Oso etorri jatan makarroia boloñesera, baina ez dut uste hori danik. Ez dakit, ez naiz oso pelikula esalia. Paso. Ez dakit, Kensazpikon bat, ez dakit. Jeronimo Stilton, unbetan akurtu nitxula horiek, gorria. Basurde bat. Arrantzara joatia, asko gustatzen jata. Ez dakit, pozik bizitzia, ez bizitza hontan. Azkenian hori dela importantiena.